Gaurkoizan bilduk da hemen Uztaritzeko gaztetxean, Ernaiko eta Aintzinako berrogeita hamar militante, pixka bat elkarren artean hausnartzeko eta partekatzeko. Oso garrantzitsua ikusi dut gaur hemen biltzea, azkenean beti egon gara horri iparraldeko eta goaldeko gazteak igual pizkat. Osa, bai lotu gaituela nazio erainkuntza hori sortzeko zera, baino beste arazo batzuk ere baditugula komunean eta azkenean elkar ezagutza super garrantzitsua ikusten dut. Topaketa hauek nolabait bidea ematen diotela errealitate ezberdina hasteko alderaketa hori egitera eta ba nolabait pauso batzuk definitzen dituela elkar lan bat burutu alizateko. Uste dut gerorako elkar lan esparru batzu sortzen alditugula erakutsi duela topaketa horrek. Eta gure lantaldean bat zire alternatiba mota eraiki eta nola eraiki. Ea nazio mailako alternatibak edo lokalak. Eta pixkat lantaldean, da, ba, depende gaietaz. Gai batzu pixkat igual lokalki landuko ditugu. Ze adiez hemen Lapurdi batean edo Baxenafarro batean igual problematikak zira denak berdinak, beraz gai batzu hemen landuko ditugu gola, bestean ala. Eta beste egia batzu, ez Ipar Euskal Herri mailan lantzen aldira, eta beste batzu Euskal Herri oso maila. Eta pixkat horiek lantzeko zit jesna berritugun eta nola saretu bergiren eta... Guret gehien bat aipatu duguna da nola gure gazterakundeak, gure gazterakundean funtzioa pixko bat gazteriaren baitan. Nola implikatu, behar dugunez egon gazterakundean edo behar dugunez gehiago indarra eman diren deia mugimenduetan. Eta gero, bi gazte erakundean ere arteko elkarlana zertan atxemaiten aldugun, behar ba formakuntzan izaiten aldela, behar ba atxemaiten ditugu gai eman komunak prekaritatea bezala. Egia esan, zentratu da asko antolakuntzari dagokionean, ez? Nola eskaini gazteriari antolatzeko esparru ezberdinak, ez izan daiteke militantzia antolakunde batetan, antolakundean hitzago batzuetan, edo eta batzuetan ez nola konpromiso ezberdinek azkenean albiretzen duten ba, nazio askapen mugimendua indartzea eta orokorrean bizi eredu ezberdinak aurrera eramatea. Gaur urrats batzuk eman ditugula, ez? Eta ikusi dugula egoerak, naiz eta ezberdinak izan, oza, azkenean hegoaldea eta iparraldeko egoerak oso antzekoak direla.